Ara, banekien itzuliko zinetela. Bai, hemen gara, berriz ere. Ongi etorri ikusgelara. Gaurkoan zuekin, Aintzinako Grezia. Mila 1982, Kaliforniako herri txiki batean patata begidun bat agertu zen gau hotz batez. Bere izena ET zen. Ikasi zituen lehen hitzak ET, telefonoa eta etxea izan ziren. Telefono. Tele, urruti. Fonos, soinua. Nola da posible estralurtar zimurtu bateko 20. mende amaieran greziarrez hitz egitea Ameriketako estatu batuetan. Greziar zibilizazioa duela 3000 urte inguru sortu zen, baina hain handia izan da bere eragina mendebaldean, oraindik ere jatorri greziarreko hitzerroak erabiltzen jarraitzen dugula hitz berriak sortzerak orduan. Beraz, murgildu gaitezen gaurko gaian. Zer egin zuten greziarrek gugatik? Jogurta asmatzeaz gain, noski. Ez! Nola ez. Saioa amaitzeko gogoak sartu zaizkitu batean. Aintzinako Grezia moduan ezagutzen dugunaren aurrekariak Kristo aurreko 15. mende inguruan hasi ziren agertzen Mediterraneo itsasoak bustitako lurretan. Zaudete apur bat, ireki parentesiak. Historiako gertakizunak modu desberdinetara kokatzen ditugu historiaren denbora lerroan. Hala nola, garai historikoaren arabera edo espazio geografikoaren arabera. Mendebaldean, Kristo aurreko eta ondoren zenbakitzen dugu. Kristoren jaiotza, 1 urtea da. Zeroa oraindik asmatu gabe zegoen garai hartan. Hortik atzera, urteak eta mendeak atzeraka kontatzen ditugu. Herrialde musulmanetan, aldiz, Mahomak Mekatik Medinarako bidea hasi zueneko urtea hartzen da kontuan, alegia, Egira. Urte hau Kristo ondorengo 622. urtea da gure zenbatzeko moduaren arabera. Epekatze hauek, ordea, korronte religiosoaren araberakoak dira. Arkeologian, lehenengo urtea orainaldia da. Orainaldia 1950 urtea da. Zegatik, urte hartan bururatu zitzailako movida hau. Eta hortik atzera gertatu diren gertakari historiko guztiak BP terminoarekin izendatzen dira. Before present, hain zuzen ere. Horiek horrela, Grezia klasikoa Kristo aurreko 15. mende inguruan edo Egira aurreko 1837 urtean edo 3150 BP, hautatu nahiago duzuela. Itxi parentesiak. Antzinako Greziarren lehen arrastoak Kreta izeneko irlan topatu ditzazkegu. Zibilizazio minoikoa delakoan. Horrek merkataritza harremanak zabaldu zituen Mediterraneoaren ekialdean. Era berean, Europako lehen estatu egitura zentralizatuak sortu eta jauregi bikainak eraiki zituen. Nosos izeneko aztarnategian besteak beste. 15. mende inguruan, zibilizazio gazteago batek, gaur egungo Grezia kontinentalean kokatzen den zibilizazio mizenaztarrak, minoikoak xurgatu zituen. Dena den, ez dakigu asimilazio hau zehazki nola gertatu zen. Zibilizazio berri horrek konkistaren bidez lortu zuen bere arrakasta. Mizenaztarren kokagune edo hirietako batzuk Mizenaz, Tirinto edo Pilos izan ziren. Kristo aurreko 1100 urte inguruan aldiz, brontze berantiarraren krisiarekin batekinez, mizenaztarren gainbehera eta desagerpena gertatzen da. Leftovers, baino zibilizazio osoarekin. Beraz, bidea libre geratu zen Aintzinako Greziarentzat. Kristo aurreko 1200 urtean hasi eta Kristo aurreko 156 arte, 4 arotan banatu zen Aintzinako Grezia. Baina, guazen pausos pauso, bale? 1. Aro iluna. Garai honek mizenaztar zibilizazioa desagertu eta ondorengo 300 urteak hartzen ditu. Ez da garai honen inguruko informazio askorik topatu. Oso ilun egon behar zuen guztiak. Orain arte aurkitutako aztarna guztien arabera, garai ezegonkor eta ekonomikoki xumeagoa izan zen. Urte horietan, poliki-poliki, brontzea burdinarengatik ordezkatua izan zen. Garai horren bukaera aldera agertu ziren lehendabiziko aldiz polisak. Horiek Aintzinako Greziako hiri estatuak ziren. Eta zer zen hiri estatu bat? Bada, hiri bat eta hiri horri elikadura ziurtatzen zion inguruko lurraldea. Guzti horrek estatu burujabe bat osatzen zuen. Estatu horietako bakoitza independientea zen eta funtzionamendu autonomoa zuen. Errege batek gobernatzen zuen, nobleek lagunduta. Polis bakoitzak bere gobernu, sistema, legeak, armada, itsasontziak eta itsasportuak zituen. Eraketa molde hori Mesopotamiako hirietan agertu zen. Gogoratzen, Kataloiuk? Gero, ohikoa bilakatu zen ekialde hurbilean eta Mediterraneoan zehar. 2.
aro arkaikoa. Garai horretan, polis barneko ekonomia aldatuz joan zen eta artisautzak eta merkataritzak garrantzia irabazi zuten. Sistema ere aldatzen joan zen eta pixkanaka aristokraziak indarra hartu zuen. Nobleen kontseilua edo biltzarra bilakatu zen polisetako eztabaidagunea. Herriaren biltzarra, aldiz, bigarren mailara igaro zen. Horiek horrela, politikan parte hartzeko eskubidea aberatsen eta aldunen esku zegoen ia osorik. Mediterraneo itsasoaren eta itsaso beltzaren kostaldea konkistatzen hasi ziren, eta bertan polis berriak sortu zituzten. Polisaren antolaketak hazkunde demografikoa ekarri zuen, eta horrek opliten armaden agerpena. Hau da, hiritar soldaduek osaturiko armadak. Defentsaren ardura hiritarraien gain zegoenez, hainbat aldarrikapen egin zituzten. Hiritarrek politikan protagonismo handiagoa edukitzea eta haien bizi baldintzak hobetzea. Horren ondorioz, aristokrazia indarra galtzen joan zen eta hutsune hori klase berri batek bete zuen. Hiritar soldaduenak hain zuzen ere. Azken horiek aristokraziaren aurka altxatu ziren. Eragindako aldaketak ez ziren nahikoa izan eta horrek tiraniaren agerpena ekarri zuen. Tiranoa gaur egun estatu edo erakunde baten botere ia absolutua duen agintaria da, baina zentzu klasikoan boterea hiritarren laguntzaz eta lege hereditario edo konstituzionaletikat lortu zuenari egiten zion referentzia. Gaur egun kontraesankorra badirudi ere, tiraniak zabaldu zuen demokraziarako bidea. 3. Aro klasikoa. Garai hau da aintzinako Greziaren suspertze garaia, baina horrek ez du esan nahi garai baketsua izan zenik. Kristo aurreko 540an pertsiarrak inguruko lurra konkistatzen hasiak ziren, Mediar gerrei hasiera emanez. Asia txikiko hiri greziarrak pertsiarren esku zeuden dagoeneko, eta orduan polis handien aurka abiatu ziren. Dario lehenengoak lehendabizi eta Xerxes lehenengoak gero Grezia menperatzeko saiakera egin zuten, baina biek ala biek porrot egin zuten. Garai hartakoak dira Salaminako eta Plateako guduak, edo Termopiletako pasabidearen defentsa ospetsua. Au! Garai hori logika eta arrazoiaren garaia izan zen, eta filosofia zeinen artean aurrerapen handiak eman ziren. Sokrates edo Platon pentsalariak aro klasikoan bizi izan ziren, baina horien inguruan gehiago jakin nahi baduzue, segi ondoko lehiatilara eta ikusgela filosofian dituzuten bideoak. Eleberri klasikoa eta antzerkia garai hartan sortu zirela esan dezakegu? Eta jogurtak ere imaginatzen dut. Joan bat zabaltzen, mesedez. Ez! Nola ez? Ez dau jogurtik, ze koizpen klase da, hau? Hori gutxi balitz, aro horretan ezarri zen lehen aldiz demokrazia sistema politiko moduan. Horregatik bilakatu da erreferente Atenas, gaur egungo mendebaldeko kulturarentzat. Esan dizuet lehen, kontu horrekin guztiarekin déjà vu bat izaten ari naizela, ezta? Demokrazia, gizon askea. Hola, bai, no, claro. Bai, imaginatzen nuen, Bai, lasai. Bale, pues gorintziak, Ba ez nebien oker. Demokrazia bai, baino askeak gizonak bakarrik. Ez hori bakarrik, gizon aberatsak. Alde batetik, gizon aberatsak zeuden, eta bestetik, atzerritarrak, esklaboak eta emakumeak. Alegia, herrixeak eta emakumeek ez zuten erabakietan parte hartzeko eskubiderik. Hala ere, asko izan ziren, zientzian zein filosofian aritu zirenak, batzuk aipatzearren, Eumetiz, Aspasia edo Diotima. Atenasek bere zabalkundearekin jarraitu zuen, baina halako batean, Espartarekin egin zuen topo. Au. Peloponesoko gerra etorri zen orduan, eta ondorioz polisen gainbehera. Atenas eta Esparta borrokan zebiltzan, eta gatazka testu inguru horretan Esparta nagusitu zen. Horrela eman zitzaion amaiera aro klasikoari. Ezinbestekoak. Kaixo, Daniel naiz, eta hauxe da nire ezinbestekoa aintzinako Grezian barregarriez gelditzeko. Orakulua! Garai hartan, Wikipediarik ez zutenez, zalantzak argitzeko orakuluari galde egiten zioten. Baina mugikorrak ez bezala, orakuluak ez zuen fake newsik zabaltzen. Ezagunena Delfosekoa zen. Movida, zea zen, pertsona bat trantzean sartzen zen, eta lotura argirik ez zuten hitzak botatzen hasten zen. Alboan zegoen apaiz batek, hitz horiek ordenatu eta iragarpen bat egiten zuen. Osea, holako zerbait. Perexilla.
zerua, bihar, zerutik, perexia eroriko da. Eta azti, beraien ustez, orakuluak beti asmatzen zuen, kale egin zezakena iragarpena zen. Zure Osaba Pelma gabonetako askari familiarrian bezalaxe. Azken urteetako gerrateek eragindako gainbehera baliatuz, Filipo Bigarrena Mazedoniakoak ere lurrak menperatzen hasteko ideia izan zuen. Erraz asko eskuratu zuen Grezia osoa, Esparta izan ezik, eta ez zen horrekin konformatu. Bere ondoren, bere seme Alexandrok hartu zuen koroa eta konkista garaiari ekin zion. Alexandrok handia edo Magno ez izena hartu zuen orduan. Eta horrela hasi zen Mazedoniar imperioaren garaia. Grezia osoa bere eskuetan hartu ondoren, Persia ere konkistatu zuen. Mazedoniar imperioa bere une gorenera eramanez. Alexandro Magnoren heriotzarekin batera, bere imperioa erresuma helenistikoetan banatzen da. Kristo aurreko 323. urtea da, eta horasiko da, aro helenistikoa. Erromatarren etorrerarekin eta aintzinaroko herriengan zuten nagusitasuna zela eta, garai helenistikoaren amaiera iritsi zen. Hala ere, bi kulturen kontaktua dela eta greziar kulturak eragina izan zuen Erroman, eta beraz, garai helenistikoa luzatu egin zela esan daiteke. Romans are the new Greeks. Esan liteke, erromatarrak greziarrekin obsesionatu eta apur bat creepy jarri zirela. Rollo bere txiste guztiei barre egin, arropa berdina jantzi, berdin mugitu, toki berdinara joan. Hain lotxa gutxi izan zuten kopiatzen, greziarren erlijio politeistako jainkoak hartu, izena aldatu eta erlijio berri bat ere asmatu zutela. Zeus, Jupiter, Apolo, Febo, Hera, Juno, Atenea, Minerva, edota Poseidon, Neptuno. Akizue, kultura librea hartu eta berrerabili. Izenak aldatzen hasita, greziarrei ere izena aldatu zieten erromatarrek. Gaur egun erabiltzen dugun Grezia, toponimoa, beraiek asmatu baitzuten. Aintzinako greziarrek euren burua heleniarrak bezala identifikatzen zuten, eta euren lurraldeari Helade deitzen zioten. Eta ondoren zer? Erromatarrak, Maria eta Usoaren aferrak, Erdi Aroa, Errusiar iraultza, Inkisizio kristaua, sozialdemokrazia, globalizazioa, Wall Street, kripto txamponak, apokalipsia, baina itxaron, aurreratu egin naiz, berriz ere. Urrengoan gehiago, mila esker eta ez badago jogurtik zejan behar dut, orain. Ai, Hor konpon, eta jan bonbon. Historia interpretazioetara zabalik dago, dakiguna denborarekin aldatu daiteke. Akademiak aurkikuntzak egin ahala moldatzen doa, akatsak egiten jarraituko dugu.